municipalismo abertzale eta aurrerakoi bat nahi dugu. Guk konbentzituta gaude hori egiten baldin badugu, herri honetan urrats kualitatiboak emango ditugula nazio ikuspegitik. Erronka izugarri bat daukagu, momentu historiko izugarri bat eraikitzen ari gara, eta horretan lanean jarraitzea, arduraz lanean jarraitzea besterik ez dagokigu. Gu gara aldaketaren laborariak, eta horretarako eskuetan dituzue aldaketaren hasiak. Erein eta ernatu dadila, zuen eskuetan dago aldaketa.